Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Entzule janarion maitale ongietorriak Nafarroko janariak saio honetara. Gaurkoan Xaloa Telebistako sukaldian arraiotar neska eder bat, Nerea Mortalero, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei, gonbidapena luzatzeagatik. Eskerrik asko. Aizu, gaur ze sukaldatu behar dugu horren? Sagartarta. Aki? Sagartarta gustuko duen poste bat da, jendiek, eh? Hoxe, bai. Eta hainbat alditan prestatu dugu hemen, Xaloa Telebistan. Orduan, zukerran, ze osagai behar diren? Behar duguna dire. Sagarrak, gero kantitateak eta zehaztuko ditugu. Jogur naturala, bi, kasontan, bi pote. Gero irina, arrautzik, azukria, eta gero lebadura behar du. Lebadurako sobre bat, bai. Erki, hori jore men dugu? Bai, hori utziko dugu badazpada. Igual, moldia edo ukitxu bat emateko. Bai, ez? Bai. Vale, ederki, urdun nasi daitezen, bai, osagaiak guztiekin, eta ze nolako tarta bai. Edo prestatzen dugu. Lehenik, bai? Inbar duguna da, reienoaren zako edo, iru sagarra erabiliko ditugu, eta bai. Osagai hauek nasiko ditugu. Bale, urdun nasiko gara sagarrak eta xuritzen? Bai, hori da. Hori, hori da. Bela, bien hartu. Kasu enten, edotzen sagar erabiltzen aldugu, ez? Hori da, bai. Egin egerran goldenak erabiltzen ditu, etxan bueno, gustoko ditugulako, eta bai. Hori erabiltzen ditu, bai. Baina berez, edotzen sagar? Bai, baineta edo, bueno, baina edotzen marka ere erabiltzen aldugu. Omido dela dena. Bai, bai. Hon ere, errantzala, zu arraizarra, zara? Arraizarra, bai. Hori xorosin irratian ere entzuten zaitu gu. Kolaboratzaile, hoxen tabera. Jorik aspaldin ditzen zara, ez horre maitean albisteik eta gerriak eta zegertak izunak dauden. Bai, hoxen. Gerrien zehar, ez? Bi urte, ja, ligaran demoraldi dugu. Bai. Hauten gainera, Josetxok erronen bezala, demoraldi arraroa, ze pues, bajan egon nintzen, orduan aldean gatik. Bi aur dituzu, ba? Hori da, bai, bi aur. Bi urtekoa bat, eta bestia hilabete batzuk dituna. Bakatu iso, zenbat sagarran jozu, bi du, iru? Iru, bai, horrela, bai. Hori, denotzen jozu... Bai, nik entzen dira. Bi aur bat jozu. Bai, hori da, bi aur. Bi neskak. Adina, karen du? Bi urte. Zarrenak bi urte, eta zikinak lau bi urte. Horain txen dira, bai. Jolien, berri berriki. Bigarren gauzun aldean nahiko arrabi zantzen. Abai, deus ikusturikan, lehen dut zigokin? Ez, abertu amenaza izan den. Oh. Eta duzen abi garen azpetik, ez zain dugu naiz. Lasai xo, hartu bat lazak. Eta bero dena hundi, ateritzen eta hundizten hori da kontatzen dugu. Ja. Baina bai, bai, eta, bueno, pues biztaztu horretan, ez azpertzeko, kolaboratzaile lanetan. Buduan egin bueno, zu aspertzeko ez dakit. Daukatzun bizi modua aspertzeko moduriko te duzun. Ez, momentu enten ez. Konta egun zu bizo, zu gauzu zer ikusi ardik eta dakizu itxian. Hori da, bai, hori da. Baserri... Ebaten den bezala ez, jedik joan duten mendira, pues ni ere bai, ni herri... Baztango herri haundi batetik, erizonotik, arraiozera egin un salto, eta gero baserri batera. Hori ni direla, albez. Jendio joaten dela normalian herri handitera da zerren eta zu herri handitik baserri batera. Hori da, edo zeinek aitzen hauena, madre mia, erran entzun, hau, neska hori erotu da. Bueno, nire hori zuen guztuko, zure bikotea... Bai, kasontan bikoteak, bikotearen gatik, eta... Eta azkenin ere bai, bueno, gustatzen zaite, gauza diren bezala, hau izan. Seguro bai. Eta erran duzun bezala, pues baserri betean, baserri betean gure kasuen batiko animaliek, ez da aspertzeko ez da... Ez da modurik. Hoi da, hoi da. Nahi duenak lana aurkitxe aurkitzen dela, eta? Hori da, bai. Egun ere badugu zerri, eta pues, bertan baditugu momentuan, horrein momentu honetan ardiak bakatik. Bai. Behiak ere ditzen dugu, baina... Baina horretzen, hori behiak aipatu duzula eta historio berezi bat, ez? Gertak izun, gerexi bat. Bai, hoi da. Horrein dut eratzea pasatutakoa. Bai, 2000 eta bat garrantzen,
gaitz itxusi bat ekorri zen, bai. Baserrira, bakaloka ditzen zena. Uh-huh. Urtik pasatu dira, mina, alere, bai, seguro denak. Oroitzen gare lataz, ezta? Eta kasua, bueno, baserrian, atrazen. Eta horren ondorioz, pues, behi guzillak eta ardi guzillak sakrifikatu barri izan ziren. Hori de gogorra izan zen. Bai, palo. Aiz gogorra. Palo handia. Noz berria eta... Orduan, momentu hortan, nire suegroa, egunean, bere ogibidea, abeltzaina. Baserria. Hoizen, baserria zen eta pues, izan duzen bizi aldaketa. Claro. Eta pues, joan barri izan zuen kanpora, lanera. Bai. Mm-hmm. Eta... Horain errez eretzen da hori, eh? Bai, bai, bai. Bere momentuan... Zaila, bai, bai, arron zaila. Eta... Zer momentu latza pasatu izan bogorra, zuten, eh? Bai, bogorra. Hor letortzen den gauzak eta... Eta horregatik, bueno, pues... hortik, erraten den bezala, ez? Hortik altxatzia berriz ere... Pues, kostatzen den apela. Kostatu zela, baina egin zutela, bai. Seguro, bai, eh? Bai, lanakin, berak erraten du, nire sogrok erraten du lan inez gero, gauzak atetzen direla. Uh-huh. Orduan pazientzia, bai, eta bihar atentzeko eta lan eta. Bai, eta orduan beti, bueno, pues, beti haitu izan dut ez, etxan Mikel horren jaiatzen, eta nola pues, animaliak eta eramaten zuztela sakrifikatzeko pues, Mikelen aurpegia horretzen zela nire sogra horretzen zela, eta bueno, pues, orai aldiz, mira, bertzi ilusio bat dugu, bueno, gehien bat nire senarra eta ilusio horrekin segitzen dela eta dituzela ardillak. Berriz ere ardillak paratu zirela eta urdun ere bai aradizko behiak. Baino erraten datuten bezala, bi hori dela bi urtetik edo, pues Mikelek errantzun nik, ardillak. Ardillak ditu gusto, bai. Eta ia jarretzik. Bai. Gehiago, eta gehiago, eta pues, berakien batean gu lan, laguntzen Seguro. Eta... Bai. Ederki, bueno, segituko dugu. Segituko dugu, bai, arrotzeak botako ditugu. Bai. Vale. Hiru arrotze? Hiru arrotze, hori da. Hiru arrotze. Eta orain eginen duguna da, listo. Orain eginen duguna da batik ez, vale? Eta ja gero eginen duguna da. Gero ja azukrea eta irina eta zer jarri? Bai, hori da. Jogurra, botako diogu. Bi jogurrak. Zatetari. Eta azukrea botako diogu. Azukrea, dire, bi azukre, era, bi edalontzi, jogurre edalontzi. Bai, dara ditu dugu, jogurra potia, neurri bat ditu zara. Eta irina neurtzeko igual. Vale. Igual gara dekin. Vale, hola, eran duzu bi, ezta? Hori da. Euskara xe marretzen dut hartu. Horre da du, grazia. Bai, ez. Claro. Nola gustatzen dio bisitasuna, tartari. Nola gustatzen zegoen azukrea. Sobera. Bai. Beti erretzen dut sobera. Azukrea gian, erabiltzen alda ez dira eta horrelako bertze derivatu bat, ez? Baina, bueno. Kasoretan azukrea egin dut, ez da? Bai, hori da. Vale, hola. Eta berriz ere dena hasiko dugu mini primerrarekin, vale. Nerea, ardillak eta
ez nire zekin zuen saldu, gazta egiten duzu, zekin duzu? Ez, saldu. Saldu egiten dugu, Santanderra kooperatibak biltzen daku. Bai. Eta, bueno, jatorrizko izendapenakin. Iazabal jatorrizko izendapena nolortu ginen. Azkenean, ardi latxak esnia, jatorrizko izendapen hori lortzen aldute, baina hortako ere. Baldintzatze bete baldirela eta ze bete zen ere bera. Eta registratu gaude eta horren gatik saldu egiten dugu. Eta ja gero, Baztandarra kooperatibak bere gize saltzen du Iazabal jatorrizko izendapena egiten duen gaznate bat egin da. Eta bildotxak eta saltzen duzu egiten? Bai, saldu egiten dugu, azkenin denak erditzean, hor bildotx kolapso bat izaten dugu. Batzuk aurrera, oza, antxineko guztan dugu, eta beste batzuk saldu egiten dugu, bat tratantea bai erabaten dugu, eta... Bikoitik eta jaiotzen dira, no? Bai, bai, salsa. Lehen ez ditzen egin aldizaten, eh? Bai, baina ikusten dut, orai, bai, ere bai, azkenan... Janaria. Hauniz baten zaie. Claro. Azkenan, esneko sektore honten, pensue mamar zaie, pensue belarra, luzerna, eta... Ardie ongi dago, potxolo, eta ziten da, arkaltzeko demorian, igual bat inbarren itentu bi, azkenean, nahiko ongi dago da. Claro, ez da eskazirik, zenbat iru ez da? Bi, ez ez biok. Bi baitere. Bi, hori da. Eta hortaz, eta oso... Eraiten du hori bildotxak saltu ikin dituzula. Bai. Partikularra detortzen dira erostera da norekin dituzula. Bai, bada, betiko bezeroak etortzen dira eta eskatzen digute eta guk egiten duguna da, eramaten dugu matadedira. Mataderian egiten dugune da, eraman, betran posil eta bero egiten dugune da entregatu bai. Dena ongi. Bai, lehen egiten ziren modotera gauzak eta gaur egun ikindir horrela. Diferente hori da, bai, eta hoxe, orde, momentuz horrela egiten dugu. Egia da, portzentai alto bat tratanteak eramaten dakule, eta beste batzuk aurrerako ibiltzen dire, azken esplotazio ere berritu guztion barra da, horiek ere ez dute kontutan hartzen, baina subentziotarako eta aurrerako gauzatarako konputorako behar dire hiltzen dire bildotxak. Hala da, baina, klaro, aurrerako bildotxak ez dire kontutan hartzen, gauzuen arrasarraroa, ze azkenean horiek ere konputatu beharko zuten, ez? Nor noiek igual, nor jarri otekion. Hori da, hori da. Egin izan ez gero nola funtzionatzen duen, batzutan egual aldatzen dire, minan. Ez bali modakigu sobera ongi igual nola funtzionatzen duen. Hori da, bai. Normalean ertzen den bezala ez lege horiek, pues, mai beten aintzinean jarrite goten diren batzuk patzen duztela ez, eta ez dakitenak, ez dakite. Ze izan den etxe bakotxan, edo enpresa bakotxan, edo familia bakotxan, ez? Ze biharra diren, ez? Eta nire botatzen dugu igual noi, sobria, eta inen dugune da gero ongi bat ite. Hola, modun zen, inen dugune da burrumo horien azken du, eta daia batidorakin azkeneko burrumo horiek. Inen dugune da hautsi eta... Erti. Horain ja, moldean jarri hau pixkot guri egin edo olioko duzaren pasatu dugu, eta horain horra dota, ez da? Hori da, nasketa, nahiz eta maten du likido xamarra izan. Gero ongi geratzen. Gero ongi geratzen. Dena aprobetsatzen da horrela. Bai ez? Bai, berez, bueno, rezeta, niri pasatu zataten rezeta. Bai. Rezetan erraten dute, sagarra behar dela moztu, tortilla patata bat bezala. Bai. Egia erranik horrela egiten dut, ze
uste dut gelditzen dela kremosoago bezala. Bai. Azkenean pues arrozia. Ezegua dozaben, ez? Bai, hori da. Ligero gokoa. Bai. Ez dela hain astuna. Ja. Eta horregatik horrela egiten du. Bai. Oiera fiskot receta hori beregunin pasatu ziaten receta hori aldatu nun eta horrela egiten dut eta goxoa atatzen da, sekin. Ba, egiten duzun ikan eta itxin guztu bilaten, eh? Ah, bai, bai, bai. Odon, ez dago batean. Bezia baten dut, ez nahi zinar duten sagartarta. Erki. Vale, eta hori egin duguna da, durtzen bale bat egitu, pues, egin duguna da sagarrak xuritu, bai. Egin duguna laminatan, moztu, eta paratuko dugu galletikan. Horan jai ere duzio egin. Bai, vale, bai, pues, hori da. Bueno, ba, orain sagarra hau xumitu tenien dugu, ez? Hori da, bai. Vale. Tenien duguna da laminata. Hor jarri? Lamina fina, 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 fina. Aizu bi. Zurez, arrai ezarra, minon, hainbat urtetan errandozu elizun duen bizitu izan zaela, ez da? Hori da, emez hortzi urtea arte, elizun da, bizitu eta ginen, bizun. Ja. Eta... Bada jende, hau nintzen nahi? Kanpotar jende hau nintzen badabila da nola? Ibiltzide. Bada buindua? Bai, bada, bada. Eta bada bindutan gehiago, bai. Bai, eta? Zuek ere baduzu apartamento bat edo bi, alokatzen dituzunak? Oixe, nire gurasoak... Kontatu pixko, bai, a ber, zen nola? Pues nire gurasoak 2018 garren urtean, bueno, pues, bat ituzen pisu hori turistiko edo egitea. Eta hoxe, eta geroztik, bueno, pues, turistentzako prestatua dugu. Eta eta ganen urtean, nire izpan animatu zen, bere bai. Apartamentuarekin, eta hori, pues, bi apartamentu horiek alokatzen dituzu alokatzen ditugu. Baduzu web gunea eta bai, jendia esatzen, gure, nole zena du? Pedro Enea deitzen da, bai. Pedro Enea, www.pedroenea.com zena du, webgunea. Eta pues apartamentuak pues Pedronea taldea edo bai. Grupo Pedronea. Ba, badakizu, nahi zenezkero ba Elizondo ta bi daude Elizondo edo. Ez bat Elizondo ta bestia Arraiozan. Badakizu, baztan aldea bisitatu nahi balimo zu eta den ezagutu aukera ederra duzu Pedronea apartamentuetan, eh? Pedronea, hori da. Hori alokatu eta aukera izan duzu, eh? Hoxen, hori da. Dena bisitatzeko eta bai, bai, turistak alde guztietaik, torzen zizkigu. Bai. Gehien bat, madrildarrak, kataluniakoak, bai. Valentziarrak, bai. Hori udaldean, hori, horiek dire, turista garrantzitsuenak edo, bueno, gehien errepikatzen direnak, ez? Bai, bai. Eta gero, bueno, pues, urte sasoi osoan, egerran, pues, bai, pues, euskal herritarrak eta nafartarrak, eta horiek ere, torzen dire. Xoko hau edo ezagutzera, eh? Gero eta jende egin ikusi duzu, eh? Bai, eta zen dela, ez da? Bai, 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 bai. Azkenean, bueno, orai gerran bastango udalak eta, bueno, Nafarroko gobernuek ere bai, aidirena da, pues hori ez, gehiago fomentatzen, ez? Pues turisten dako eta hoi, pues gure zonaldea dugu, ez? Azkenean, arras polite den zonaldea da, eta, bueno, pues... Bai, mendia, itxasua, dendera daukagu, bertan. Hoi da, bai, bai. Eta, bueno, pues, aprobetxatu behar da, eta, bueno, aukero hori. Bai, zuek aukero hori maiten duzula, babadak izue. Baztan aldea, baztan biraso aldea eta bisitatu eta ezagutu nahi izan ezkero, Pedro Enea apartamentotan. Egon aldea egin. Bai, hori da. Eta dozen gauza, pues, hori ez gure webunean, pues, datu guztiak agertzen direla, bai telefonoa, bai emaila, reservak egiteko pues, ze prozedura edo ze... Nola imar den? Hori da. Beste ikon telefono zaitu eta zotere bai, laguntza eta... Bai, telefono mugikorraren zemaki hor dago, hola. Eta deitu iten haute, eta... Eta hortik aintzin, guztiak eta aintzin guztiak aintzin, hortik aintzin, hori da, pues, galde, edo zein duda, edo pues, reservak egiteko nola egin, pues, hola xen molazen, bai? Ederki, lagia zenbat, ze temperatura eta lagia, zenbat giroto? Lagia 200 gradotan, bai? Utzi lehenagotikan berotzen, eta egonen da 41 minutu. Bai? Ikusten, berotzen bai? Ezigu, bai? Ikusten da, normalean horitzen da, eta orduen nabal bat sartu, badazpada puntu bat, eta ikusteko, garbi atetzen bada, ina dagoela. Hoi da, eta listo, eta gero izan entzen pixko tesperatu, eta moldia da desmontable oketaik, orduan gero kentzen dena, bai. Eta
eta horren gainetik. Base horretan geratzen dela. Hoi da. Eta gero ikuskudu edo mermeladaren bat edo jarri. Hoi da, hoi da, gustuen arabera. Bakotxak, nik adibidez, personalki gustatzen zait albarikoke mermelada. Baina, bueno, bakotxak maten handio nahi duena. Edo azukria horrela bota eta ladera sartu, edo nahi duena... Vale. Hoi, gustuaren arabera. Hori utziko du bakotxak nahi duen modu nahi da. Ez dara sartu behar. Hoi da. Zukelde guztietan. Labia ja bero daukagula, sartuko dugu, bai? Hoi da. Ederki. Bueno, ba, orain, erran bezala, minutu egik espetu eta bagatoz zereala, bai? Eta gero. Eta zu ere gara, eh? Bai. Bekainek eta dene gori. Bueno, bitxuken dira dira. Koite, koite, hartu koite. Bai, ez da? Usaia? Bai, bueno, hori ezin pasatu, eh? Ara, dut azkero. Alere ezin. Hori da, hau gure, bueno, dago berua, ez? Espetuko denuki pixkot, oztu arte, hori regalada eta jartzeko. Hori da, nire konbentio dara hori, utzi pixkot, temperatura ambientean, ozten, eta hemen dugune da, ondotik... Nire zitsura hona. Ondotik, posimanen minioke... Kaso honetan, mermelada dugu. Hori da, ordu nahi zen. Bueno, espetuko ordu pixkot, eta ozten delikan. Beno nerea, lan guzti ikinton doen, ergi hori zimen iguzitan, kanpun? Horai, horai lan hain tagero, tokatzen dena, jatera. Disfrutatzen ez da? Bai. Zer noloko utxu dudokan, elegantia, eh? Ierra, ete dira, eh? Bai, jazta, ja lanak inek. Bona, bona, ahitzuki, eskerrik asko hauniz, nerea, gurekin egotietik. Zuei, zuei. Zer bat izan duda. Zuei. Eta zuek dire lagunok, badakitzue, babazan bidasoa ezagutu eta bisitatu nahi ezkero, aukere derra dukazue. Nireekin, konta duzu berriz ere, eta erran ez zuen webgunea zein den eta telefonoa ere. Hori da, gure webgunea, gure apartamentuak, dire Pedroenea apartamentuak, webgunea da www.pedroenea.com. Hortan, bueno, pues informazio guztia aurkitzeko aukera dago, baina, bueno, nahi izan ez gero, nire telefono mugikorraren zenbakia, 676-2488-678. Eta korreo elektroniko bat bidali nahi izan ez gero, info@pedroenea.com da, hori da. Eta prest zaudetela, denon zalantzak eta argitzeko. Hori da, bai. Eta, ba, zer aukera dauden, zuen bi apartamentoetan geratzeko eta ingurunea ezagutzeko ere, bai? Hori da, hori da. Ba, erran bezala, eskerrik asko niz. Eskerrik asko zurizia. Eta zoire, ba, eskerrik asko horre horiek, berriz ere berze saio berriten hemen egoren gara. Nafarroko janariak zaio berri batean, bitartean ongi izan eta zaindu. Aio! Aio! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.